Txikota. Anton, non. Nera, hor dau txikotea. Txikota, gauz. Hala, guazen. Boga, boga, marinela, marinela, joan behar dugu, urrutira, urrutira, marinela. Txikota! Boga bai, baina astondo puntan txipiroitan edo txitxarro puntaraino berdeletan joateko, besterik ez. Handik kanpora jai. Hau miseria, justu ibili behar, beti, gozea bardinduteko geu eta geure familikoak. Txalupa jabez garenon bizimodua hause da, gainean, gure andrak geukarrapautako arrainak saldu. Gure andrak txalupako patroiagaz partilla negoziatu. Eta guk dirua ikusi bez. Ondo esan dok, dirua ikusi bez, ikusi bez. Ondo esan dut Anton, ikusi bez. Zeinek harrapauko leuke matxorrineneko txakolintxu pitzer bat edo batzuk, bizigueder bat egazkolkuan sartuteko. Txakolina, pobre hona mestazina. Edango neuke kuartillo bina, emonarren buruko mina, ta zabeleko zirina. Zer dino kakulu, zirinik ez dugu emoten txakolinak. Eta emonarren jasango geunke zaren minak. Ara bestea, behitu Antzonbe, ditxolari, oso hori doketan mutil. Beste kontsolamentorik ez dekogu, ze aspaldion, gure andrakaz be, neu behintzat, gauean, arrimaten azenean amua botetan, gehienetan arek nekatuta dagoela, eta brauz, pope amon niri. Ai, Anton, gure andrakaz atseginik ezin topa. Egunez gizonari dirua emonez, eta gabean popa. Ai, balea, horrek bai harindu gure nekea. Hori da, Anton, hori da. Nostik ez dugu zeineroa entzun, balea baten etorrere aldarrikatzen. Neguaren erdia joan data, ez dugu behin berentzun, kanpaia baletarako joten. Arek ziren harinik etaldiak emetik eta txurruaraino. Arek ziren itxasoan traineroen arteko lehiak. Branka olatu beira, arraun hotxetan. Eta traineruko marinelen arteko lehiak zeinek arpoia lehenengo sartuko baleari. Ondino entzuten dago zeineroen aldarria.
Izerdia be, galanto botetan genduan, Akulu? Alase da, Anton, baina bakik, gaurko izerdia, biharko gia, alan esaten data. Ai, Akulu, gure ditxolaria, zuk beti denerako esarea. Zergatik ez dutzozu baleari egiten koplatxo bat? Ia behingoz etortzen jakun plentziako uretara? Baleari eta zeuri, Anton. Alik eta lasterren arpoia sartu degiozun balea mardu leder bati. Ea, barrikaldetik dator puzka, haze bale puzka, ari jaurti arpoia eta txabolina, eta ospatuteko matxorrinean txakolina. Hori duketa, Akulu. Sartu da balea, bila doa arrantzalea, piztitzarra agerian lepoaldea, usainduta Antonen ipurdiatzea, iesi doan askaz betea. Emoten badago, atarraunagaz, txitxarro puntarainoa egaz, lotxabako zatar hori, Aizu, mutil, zuk euskatu duztazu. Komplea, eskerrak emon beharrean? Akulu, niri adarrik ez jo, Ostantzean, Ja. Lagunak, ez egin borrokarik. Besterik ez genuen behar gure artean liskartuta. Anton ez hartu Akuluren zirika da taintzat, bak ez zuzelakoa den. Ni batzutan pentsetan dut, ez eta geunken geupe, itxasoaz bestaldera, ure zarantza, ternu hartara jo beharko, plazentziar batzuk egin eben moduan. Han ez zei da partiketari egin behar. Ia dana arrantzalentzat. Hemen ostera, batetik Eliza Santuari, balearen mina parterik onena. Bestetik erregeri zati handi bat. Gero, herriari, beste zati eder bat. Baina, kaiak eta moilak zainduteko. Marinelitzat zer? Batetik, ez, iruti bat. Ta, buztanaen partea ganera. Eta posik, txikota, posik balearik bada bintzat. Egia, Anton, egia. Zikeran bale ugari baletoz, eta ternua hori hain urrunez balego, ostera luzea egin behar araño. Itxasoan hilabete bat, eta gero hango kostalde hotzean 6 hilabete. Balea hilten, gantza urtuten labatan, kupeletan sartu, ostera behitxaso guztie pasau, eta baina, etxera hueltan patrikak diruz beteta, Ganera, batzuk, hango bakailagoaz be, etekin handi ateraten nahi dabe. Gazitua, honekarri, eta ondo salduten nahi dabe. Bai, badinoe, ternuan, beste plazentzia bat dago, ala. Gure aiten aitek, ara baleatan joan zirenean, jarri eutziela izen hori, gure plazentzia honen gomutan. Orduan, ez da lekutxarra izango, gainean bakik, izenagaz, izana. Aizue mutil, zegaitik ez goaz geube ternuara, plazentzia izeneko horta. Entzunda dekot, Bilbaotik galeontzi bat aterataka dagoela udabarrin, eta Bermeotik bebai beste batzuk ateako diez. Emon daigun izena marinel joateko, ikusten nago. Itxasotik arago, beste plazentzia batei dago. Han, baleak ugariago, baina edurra asko handiago. Denok barkura, bagoaz ternura, harria txikota, urrundagota. Hori, apa. Akulu zarea bota, begira dago txikota, hau, lanerako ez dagota. Zerdokori txipiroia alapota. Ez nau buruti jota, arrapadu katzalota. Ai, boni. Beti ametzetan abil. Ai, Anton, ate ondoan, hor konpon. Ez hasi ostera gero. Bueno. Tira, mutilok. Goazen txalupara,
gaurko eta biharko jan atera behar duguta. Itxi ametsak gaberako edo kantetako. Amets egin, itzaz gizona. Amets, gure ametsak bertan leiketan. Sortzi maraia esan dozu? Ondo entzun dut? Balea balitz bekarua. Egungo alakorik sortzi marai? Karua dela dinosu. Baina, ikusi duzu, zelako sakatzak. Gorri-gorria. Fresko. Sakatzak bai, baina begiak triste daukaz. Begia triste. Zelan ezpa? Hilda dau eta ikusi aldozu inoiz hildakori begiak ala dituela. Ez daustatzu niri zidiri sartuko, Mari. Sardinazar horrek lau marai baino gehiago ez du balio. Sardinazarra? Ibai sardinazarra. Gaitxua ganera. Arrain hona eta ustela desberdintzen ez jakin? Sei marai eta kitxu. Bos. Atzozeken. Bego bostean. Ez daki gizajorrek, noren eskuetara oan. Izateagatik. Zer jarraitzen dut? Ederra dago, ederra pinta. Eta gizonari nire zenarrak harrapatutako biziguari holako estimo egitea? Zure zenarrak bizigu barik lebatzak bai atrapau. Baina etza lupan, txakolindegian baino. Ez ikemandako diruagaz. Ikemandako diruagaz etzon hau asko edango. Eta niri ez noka berba egin. Gorde modu horrek zure arrain zatxelakaz berba egiteko. Niri zu esan. Plazentzia guztia daki, nire familian markesa bat izan zana. Luke! Bai, entzuna daukat. Orduan, zukabarik, berorik hain beharko jako markeseari, abadea jaunari egiten dautzagon moduan. Ba ez legoke txardori be. Leku, leku gure markeseari. Bizigua etxera daroa eta. Berorrek urregorrizko erretiluan zerbiduta jango dau ez da. Bizigua! Musarra! Dana modu honean! Aixu, lebatza zegan? Lebatza? 8. 7 zuretzat. Asko da. Asko da. Bai. Gitxiago gatik ezin da, lastana. Zera 7 eta txitxarro bat erregalu. Koiu segure dosuna? Ederto. Karri. Genero nadarroa zuzeine. Pantzikek beti ematen dutzu itzazoko onena. Emon. Bueno.
Aiko mutilak, ikusten duzu erramua darra, Matxorrik txakolin berria deko. Bai, arek txakolinakui eta guk egarria. Baina dirurik ez. Lasai, Anton. Matxorrik zorretan salduko deusku txakolin, Ikusikok. Aiko, Matxorri. Hemen, egarriz. Zer, iturritxiti pasatzen ez duzurik edan ala. Matxorri, zer? Erdezko zuzure txakolin berriti proba eman gure ala. Zure erramua dar hori horma uger dago adernetako jarri dozu ala. Nik emonez saldu bai. Inoiz utzi dugu kuartillo bat pagau barik, erdeutxugu beti dana oraindu izan. Atuan ez. Ia, beti ez. Beti koplaren badaukuzue. Urrengoan, andrak ematen duzunen dirue, beti daukuzue. Nik nahi dute entzun txintxinotza. Ez kraskratinak eta ez. Tiruaren otza, nahi buzu edan. Matxorrik, Euskaldunaren berbea dozu. Gaur pagauko jatzu. Baina atea ezu behingoz ja kuartillo bat edateko. Egarri zitota gauzta. Venga, Matxorri. Hori duke eta kulu. Atera dutxuzu. Gero pagauzelan. Ba, lasai, Anton. Ikusiko dugu modua gure andrai marai batzuk atateko. Gure Andrei, bat dautze ondo behituten txampon bakotzari. Ondo kontrolatu egiten dabe, guztia. Ez da izaten erraza patroiak emoten dozkunetik zeo zer patrikare kartea. Beti ondo kontrolatu egiten da, beti ondo kontrolatu. Gure Andre Lastanek. Dana kontrolatu ez, Beitu. Amar marai salbaune basa naufragiotik. Baina hauek ez dira gaur gaztetako, Hau, itxaso zakarra dagoeneko itxiko dugu. Bai, galernea espadotorku gero. Torriko da. Eta Matxorri be bai. Bai. Ia. Ba. Ondo, Matxorri. Ondo. Ia ba. Bete. Edan daigun gure Andren izenean. Eta gure gizenean. Matxaren orpotik dator mamagozua. Edango neukela beterik bazoa. Beterik. Zer da hau? Angula bat? Matxorri, mandorikatua. Zer da? Aiztozital hori non nahu gerdo zantarra. Angula bat txakolinean. Antoni, beti izatzen duzut errekatik ezartzeko gure. Iturritik hartzeko gure. Sos! Tranquil. Etzatzo kobrauko jateko eta. Vale? Tranquil. Pitzerra hau ez da pentsatu bez kobratea, Matxorri lotxabakoa. Uragatik ez da pagetan. Aiko mutiak. Hor datoz bigarren errondea ordainduko da benak. Gure Andrea, kakabo! Gabuin. La hostia. Aizkolagun kuadria. Zeratzen zabize? Ura. Egia santua. Eta ura dateko Matxorriren etorri? Bueno, berez, iturrira joatea legez. Txarto esan dut. Errekara joatea legez. Tira. Zer etxerantza, erretiratzeko ordua data. Ezen duen ezer zorretan itxiko. Ez. Baina, beitu gure Andra Lastanak. Hemen lagunekaz, luze berba egin dugu, eta pentsau egin dugu, eta gure artean ebatzi egin dugu. Honi, arira. Kontxo, zelan laster, Bilbaora joango gara, handagoen itxasontzia, ternura joateko marea hartzen. Eta zelan egongo gara, uda osoa eta negua hasi arte zuek ikusi barik gure pospolin maitiak. Amaitu bengosko ipelustrea. Pentsau dugu, nahi du genuela zuei gugaz edaten gonbidatu. Gonbidatu. Eta?
hor dago untzea, pentsau dugu agian, azkenengo partillatik, malai batzuk atera, horregaz ordaindu, eta elkarregin, edan gugaz edan. Ondo da, matxorri, atara pitxer bitxakolin. Eta ura botetan badeutza zu bota txakolinari. Zeu botako zaitut errekara. Errotak txitxiki egin zagizan. Hori da. Hori da, nire Mari. Ederto, Mari. Entzun geho. Plentziako neskatillak, txitxibiribilak, plentziako neskatillak, txitxibiribilak, y un poquito más abajo, Consola Garriak. Agure bat etor da, zirrikita musu. Hori da gure Mari. Agure bat etor da, zirrikita musu, oiaren bazterrean egiteko leku. Ai, oi, ai, egiteko leku. Ai, oi, ai, egiteko leku. Alguazilak esantxo parranderuari, ondo kaso egiteko txizalekuari. Ai, oi, ai, txizalekuari. Ai, oi, ai, txizalekuari. Zederto gauz hemen gure pospolinekaz, Honek ez deko presiorik. Orain geu. Orain geure entzun. Itxasotik gato zenian, afai barik, etxera, Andra Santarrak bialtzen gaitu, afai barik, oera joan da popea emon, hau da betiko kontua, holako Andrakaz ezkontzen dana, ez da makala kontua. Holako Andrakaz ezkontzen dana, ez da makala kontua. Beti ez gamak entzen, Txuri garbi zeru gaina, itxasoak eder maina, aize ona belarako, denbora ona partitzeko, adi gure aurxumeak, seme alaba gazteak, galtzen baduzue aita, ama larguna maita, ama larguna maita.
zer esan neutzen nik, hemen ternuan, baleak beti zardan, bata hil eta bestea eskapadan. Horretan zuzen zen gozan, akulu. Lau hilean, 18 baleak oiu doguz. Gure plazentzian lau negutan be, ezin leitekena. Ik zer dinok, txikota? Zer dinodan nik? Ezin berbari pegin, hotzaren hotzaz, dardar batean nago laguntxo. Egurretan noaz zu egiteko. Hombre, upealako hotziten dau, hori ezin ukatu. Baina laster martxauko gara hemendik. Barkuko bodegak, balea gantzagaz ondo kargauta. Horrezen nauk arduraturik eta ez gitxi. Ez eta gabiltzan larregi luzatuten etxerako martzea. Hotza gero tandeago data, atzo edur rapur bat bere egin eban. Atxikota, edurra teiatuan, sakua lepoan, ta dirutsuz bete eta plazentxirakoan, riau. Edurre eta izotzagaz broma gitxiak, ulo. Ternua honetan neguak arrapauzkero ezin urten emeti barkuak. Baina, kapitan buru gogorro hori tematuta dago. Beste balea biko ju behar dugu zala, bodegak zamaraino eroateko ta. Egingo dugu gizona, sasoiz egingo dadana. Aiko, hor datora dizkidea, eta narruak dakarskuz ganera. Ara hemen, tribuko tratantea. Adizkidea. Adizkidea. Torri. Zeuri, okelea, neri, narrua. Niri narrua, niri okelea. Bea, tira, egin dezagun tratua, Ondo dao. Niri narrua, zuri, aizkorea. Niri narrua, niri aizkorea. Hori duketa adizkidea. Ta, torri. Zelan zagoz, zelan zagoz. Zean zagoz, zu. Bueno, apaizako beto. Apaizako beto. Ostra. Nire izena hauan darabiltzuela begitan duiat. Ez jauna, hemen adizkideari euskera irakasten gaude pitin bat besterik ez? Beno, adizkide. Erdu ona. Adizkidea, erdu? Bai. Zatoz, etorrik. Zelan zagoz? Ez duzu lertu? Bardin da. Ez daki ondo, Euskeraz ikasten hasiko gara. Gu bagoaz igual egurra hartzen. Begira. Lehenengo lezionoa. Zerua. Infernua. Zeruan. Aingeruak. Lasa kontzu. Ez dago arrazorik. Baina, orduan, euskeraz ikasten hasiko gara. Begira. Itxas dorra. Txus bedarra. Utxas bedarra, hori doketa. Arribola. Begira. Ribola. Arribola. Eta orain? Gorringoa. Gorringo, putxura. Hori, txinboa da. Adizkidea. Bai, Gaur nahiko ikasi duzu. Horren bestegaz
preparatuta zagoz plazentziara etorteko gura badozu. Ni, orduan, zer zagoz? Ni banoa, ondo zagoz, zelan zagoz? Apaizako beto. Dre Maria Madalena, mutilak, erdu ona, honek, euskera baiakik, Anton, akulu txikote, honek euskera baiakik. Bueno, jakin. Beno, neuk, nun ikasi duzua, zer, nore esan dizu, apaizako beto. Zelan zagozu? Apaizako beto. Abade jaunak, egurra ekarri dugu, berorrek gure badau, zua egin aldogu, Berton. Bai, egin zue zua, baina bien bitartean, Errosario Santue eta Gurutze Santua ekorriko doaz. Apaizako beto, olangorik. Osea, kulu, ia izi endreda makilla. Osea, egunen batean, abade jaunak gu irurok eskomulgatu eta infernura jango gozak eurerruz. Baizerak, olgetan ibiltea ez da pekaoa. Ostantzien, zelan eroan hemengo bizimodu latza noizbenka ez bada barre batzuk egin ezean? Txikota. Bizimodu latza itatu duzu eta bada gero. Baina, egunetako haize urratzaile hau eta baino baltzorrek ez dira parte honekoak. Esto pentsau behin gure zer izango litzaken hemen neguan. Agoizili txikota, hilabete barru plazentzian egongo gara, geure plazentzian. Ara, matxorrineneko lehenengo erronda neure kontu. Txakolin gorri, matxorri, eragiok barrika horri. Eta Madalenetan, herriko plazan, gure andrakaz, dantzan. Hori, Holan izango alda lagunok, holan izango alda. Hala izango alda. Baina ez dakit. Itxasotik dakarren guztia. Zer? Ez deustazue kantetan lagunduko ala. Sekula egin ez deustazuena, kantetan lagundu ez. Zikeran zeo zer alaiago kantauko bazendu, Mari. Kontu izu, noiztik ez dugun arrain zailtze lan egin. Erreza da, kontu ateratea. Hori zeba. Gure gizonak itxasoz beste aldera, ternua ditxosozko horretara joan zirenetik. Arrez gero, zer egin dugu? Txalupa guztientzako sare konpontze beharra. Despeska. Eskabetzea egin. Lantzean behin gabarretako beharra butroierrekan. Gora, bera. Alden guztia. Alandabe, etxerako gutxiago jaso. Eta sasoi honetan, hotza azurretaraino zelan sartuten den sentidu. Eta hotza, nahi ganorako ez dutasunak, handiak izanik be, ez zerrez dira barruan dekogun kezkaitzelaren aldean. Ai, nun ote dagoz gure gizonak. Zelan, eta zetan. Ternoako Maria egiten dabenak, negua usaindu orduko, handik urten egiten dabe.
Hango izotzak eta edurtziak azpian esarrapetako. Abenduan urten beharko eben. Beranduena be. Eta hilabete garrenean, hemen beharko genduzan. Hau da, urtarrilaren amaieran askoz jota. Eta martxo hasita dago. Pantxike, ezin gaitezke bera etorri. Gehuara familiaren euskarria, indarra eta duintasuna. Gizon barik, senar barik familia asko bizi da holan gure kostaldean. Baina Andra barik, zelan aurreratara? Guk egiten dugu, goizetik arrantzale idei egiteko lana. Arrainak saldu, sarea konpondu. Eskabetzeriako beharra. Jatekoa sarduratu. Trukean ibili, garia edo zekalea etxera ekarteko. Gaztelu ondoko errotaraino eroan ehotzera. Ogia egosi. Umeak hasi. Gure sarrez arduratu. Gure gizonez bebai. Hemen dago zenean. Tira. Auzoko hilagundu. Gu faltetan garenean, haitxu, beste Andraren batek baino ezin egin gure beharrak. Horretarako gagoz gu bete alkarri lagunduteko. Ze gizon batek ezin leuk egin guk egiten dugun guztia. Bai, ni bakarri gure nuke jakin, honik etorriko dirana. Ez jakila makurri jaso. Ai, nire Jose Mari, gure txikota, bai itxaso beteko gizona. Nire akurube, nire boni maitea, itxaso beteko gizona da. Hori bai, trampatia, kanpola rosa, koipelustrea, gezurtia, zurruteroa. Ai, baina ze ona. Eta patroia be, kejarik ez gure gizonakas, Arek baino tostarteko begorik ezin liteke topa. Ez. Arek onik dagoz. Neuk dinotzuet ondo dagozela. Neure barruan sentiduten dut, ointxe, gu gaituela gogoan. Eta udabarrirako, gure artean daukaguzala. Egia, Josepa, zelan gertaleiteki oso zer txarra gure akuluri? Etorriko dira, Pantxik, etorriko dira. Bedar txarra ez da galduten. Bai, arrazoia dozu, Mari. Bedar txarra ez da galduten, ez da. Akorduan dekot, bai. Atzo arrastian izan baliz legez. Matxorrik, txakolinaren tzotz berria zabaldu ebana. Akordatzen eskak. Guk egin genduan barre. Bai, ostatu aurrean eta bai etzera bidean. Akulu kontatu euskunean, zerreta, angula bat topatu ebela basoan. Ai, Matxorriren ateraldia. Andreari kargu hartu, errekako ura botateagatik. Iturrikoa bota ber jakola emakume, iturrikoa. Enez, azkela zer daba. Bai, jobatzen naiz. Kulunka batzuk egin genduzan, ba? Kaleri kale, ababorrera eta astriborrera, sakolinak eraginda. Bai. Postura ingo neuke, gau hartan gutako inok ezetzala gizonari popari amor. Mari, alakorik ez izo esan ba. Pope eman dinozu, neurea zera ba, brankatik zartu zan. Aizea popan eta harriatzikota esan da. Ni neureari honela esan neutzan. Zartu branka, txikota! Ez neutzan holan esan. Arria txikota! Dira nesko, jaso daigun guzti hau eta guazen etxera. Bai, guazen. Naiko hotz pasatu dugu gaurkoagatik. Bai, guazen. Bihar bestegun bat izango data. Eta etzi beste bat. Egize da, neuk ikusi dudalako. Egize da. Entzun, zer da hori?
Plasentziarrok, gaur, Jangoikoaren 1577 urtean, ustaiak, garagarriako egon dituala, Plasentzako alkatea eta San Pedroren kofradiako maiordomoan azen honek, Pasaiako portutik, etorri jakusan barri batzuk emon behar deutzu edaz. Terno arabaleatan joan ziren Euskal Herriko amaritzasontzietako gure marinelen berriak dira, bai, akabuan. Dakiguna da, galeoi bat, bakarra, bueltatu egindala. Pasaiako portuan da, horrek handik urten eban eta. Tranquil egon, entzun dana, lasaitasunez eta zuhurtasunez. Zer dakigu ganerako barkuez? Han, ternuan igaro da bela negua, oraintzu Pasaian atrakau dauenak lez. Dakiguna da baita, naufragiorik ez zala izan. Espadase otzaldi goiztar baten kausaz, itzotzak atrapauta lotu ziran hango kostaldean bertan, danak lotu be. Neguaren gogorrak, hotzak, egurra topateko ezinak, jaki eskaziak, horre guztiak marinel asko hil dituala. Asko eta asko, 100, 200, 300 gizon, zehatz ez dakigu ondino. Orain, Pasaiara sartu diranak, hango barko guztietatik bizirik urten dabenak dira. 30 gizon, ez gehiago. Ondino, ez dakigu zaren izenak, baina bai hori galeoi hori, ez dala Plasentziako gure ze itxas gizonek hartu ebena ara joateko. Jainkoa erruki bedi eurakaz. Abade maizuak, deigin deusku, gaur arrastian bertan Maria Madalena gure leiza santuan izango den mesa berezira etor zaitezen. Ezbehar ikaragarri honetan galdu jakusan Euskal Marinel eta enparauen alde otoitz egiteko. Esan dot. Plasentziar guztiok, anai arrebalaztanak, andrak, gizonak, neskatoak, mutil gazteak eta baita umeak be. Denok dugu egun negarra begian eta pena bihotzean, gure artean ez daukaguzalako 6 marinel jator. Anton, Boni Akulu, Jose Mari Txikota, Andrés, Peru eta Feliz Taketa. Haien izenak esatean, bihotza ilundu egiten jaku. Eta baita ere akordaten garenean, euren andrak, aita amak, seme alabak eta enparauakaz. Gauza bi eskatu dieguztan jainkoari. Hartu dagizala bere altzoan, Ternoako lurrean galdu diren guztiak, eta beraien arima erruki bedi. Eta baita ere, bizirik dagozenen artean, gure marinel maitiak egon daitezala. Hala bedi. Arrantzale herria gara Plasentzian. Arrantzale artean ibilten zan Jesus be, San Pedrori arrainen miraria egin eutxanean. Hori, egintza miresgarri hori gogoan dugula, abestu daigun alkarregaz.
Gure Anton maitia. Andrés Izarjoa. Nok esango luke gaur Madalena eguna dala. Honek jaia baino ematen dau entierrue. Jo. Haitxetu bezalako, barbarik edo, Mantzorri? Zelan eukiko dabe jaietarako gogoa, hemengo jentea euren marinelan barri jakin bari hori ulertuik bidagero? Barririk, haren berririk, zuk uste duzu eukiko duela haren berririk, ez euki ilusio handirik, Jose Miguel. Ez topentzetanik, haren berririk esango nik, baina, bueno, dana dala, eurek egon, ala ez egon, bizitza horrela doata. Zein gutxu. Mari! Biziri zagoze, bizirik! Biziri zagoze, bizirik! Orain bai, Josepa Neurea. Orain bai. Orain bai. Orain artekoa ez da izan bizia. Infernua baino. Eta guak abuan pozik egon gaitekez. Hemen garelako. Jangoikori esker. Eta bai hango indioi trukean hartutako narruei esker batez be. Hango marinel koitadua ikusiko bazendu ez. Jakingo zenduen izotzak harrapatuta gelditu ginala. Otzaldi ikaragarri bat gure ganera etorrita. Barkoa gatibu eta guk han lotu behar negu guztian. Harik eta udaberrian izotzak ostera berriro gurtu arte. Orduan, hasi ginen inguruko jendeari deika. Esanaz, irteteko moduan gengozala. Baina esan ezer entzuten. Gehienak hilda. Hotzak eta gozeak hilda. Orduan, artean bizirik gengozenak, barku batean sartu eta ria txikota. Etxera aliketarinen, han ez da inor bizirik gelditu. Jaingoiko lastana, baina zenbat. Pentsetan dot 300 bat izan leiteke. Familia gaixoak, eta segire ingo da orain. Kofradiako buruek dinoe 2 edo 3 galeoi bidaldu behar diralara, tripulazioa hondiakaz. Arek, barkuak ona ekarri, euren karga guztiakaz, eta handa gozan hilei lurremoteko behar da moduan. Abadi jaunak, eta berorrek, zer dino? Zer egingo dugu Madalena egun honetan? Anai arrebok. Posa eta tristura etorri jakuz batera gaur plazentziara. Posa hondia gure marinel maiteak etxean daukaguzalako. Bihotza iundo egiten jaku barriz. Ternuako lurrean zenbat anaia geldu diren jakinda. Eta gure damutasuna adierazi gura gainzkie, haien familia doakabei. Hala ere, plazentziarren etorrerea ospatu behar da. Zalantza barik, jangoikoari eskerrak emoteko. Baina lehenago, abestu diogun
Andra Maria Madalenari bere egunean, hildako guztien alde egindagian. Kofradiaren eskura! Gaur ez da edozein eguna. Hartu da no! Ongi etorria. Venga, torre, venga ona, torre. Maritxo da Martintxo, Zakolina honegin, Maritxo da Martintxo. Naiz aparret zuri gorri eta bertze, herri naute minez gabearrik ez. Alkate jaunak, abade jaunak, familiak, adizkideak, gure bihotza pozez beteta dago, zuekin berriro egotearren. Badakizue, denbora asko eukidogu pentsetako. Etxerako itxasaldia be, ia hilabeteko esan da eta esan dudan moduan, denbora asko euki pentsetako hausnartuteko. Eta gauza bat, behintzat, erabaki dugu. Ez guazela berriro ternu aldera. Lehenago hemen, gure plazentzian, estu eta larri bizi baginan, alan jarraituko dugu. Baina bizirik behintzat, eta maite dugu zanen arrimuan. Ez da kulu! Enga kulu! Ditxu bat! Bota ditxu bat! Banoa! Ez edan gabe, arranoa! Baina, hasi baino lehen, nun da gure patroia, entzuteko gure pregoia? Aiko Jose Miguel Zimela, beti buruan kapela. Ternu aldean jakin dugu, izotza guretzat ez dela. Hango hotzen aldean, plazentzia da epela. Jose Miguel, harria zure batela, arrapetako txitxarroa taberdela! Arriba,
Justo no la primera, no ditu da, zuk eskatuta. Zuk eskatuta. Escama que